Hasiera emango diogu prentsaurrekoari. Buenos días, vamos a dar comienzo. Hasiera emango diogu prentsaurrekoari, Blanca Nieves, Edurne Zuri, filmari eskatuko diete argazkilari mesedez erretiratzeko, eta hemen dugu bere zuzendaria, Pablo Berger, Ibon Kormenzana ekoizlea, eta Maribel Berdu, Angela Molina, Inma Cuesta, Macarena García, eta Daniel Jiménez Cacho, antzezleak. Eta, argazkilariak erretiratu mesedez, ez egin argazkiak flasharekin, eta hasiko gara dago galdera baten atzean. Norbaitek du eskua altxata, aurrera. Kaixo, bai, atsegin handia da, zorionak filmagatik ze, izugarri gustatu zait. Gustatuko litzak deke jakitea nola egin duzun filma, galderari erantzutea, eta zorionak talde osoari. Bai, mesedez errepikatu galdera. Mikrofonoa behar dugu, mesedez. Torremolinos 73 2003-2004 estrenatu zen, eta munduan bidaiatu ondoren, ez neukan aitzaki gehiagerik, eta Blanca Nievesen gidoia aurkeztu nuen, ekoizlea aurkeztu nien, 2005 eta lehen bertsioan, lehen horri aldean esaten zuen, hau da pelikula mutu bat zine txuri beltzean, hasiera eta bukaera arte musika duena. Begibizan dago berean, Hazan Vicious, Frantzian ere, horri berazuen gidoia aurkeztua zuela. Eta ez da lasterketa bat ze biok ez genekin batak beste zeiten ari zen. Eta beretzatetan eretzat, oztopo lasterketa bat izan da, maratoi bat izan da, ate itxi asko aurkitu ditugu bidean. 8 urte ibili gara filma horrela ateratzeko, eta hau da Torremolinoseko estrenalditik martxan jarri dudan pelikula. Bakarra edo saiatu naizena behintzat. Kaixo, nire galdera da zuzendariarentzat, ospitaleko eszenak eta flashbackaz plazan, oso estilo narratibo modernoa du, gainerako pelikula baino, zergatik planifikatu zenituen eszenak horrela. Zinema mutua eta batez ere 20ko hamarkadakoa, niretzat hor daude maisulan guztiak, Bernau, Abel Gans, Dreyer, Victor Jostronen filme handiak daude. Zuzendari handi horiek asmatua zuten hizkera zinematografiko modernoa dena hortzegoen, kamara mugimendua, kamara eskua, muntaia, trepidante, zalapartatxu hori, azkar hori, gure filmak ez du ezer asmatzen, hartzera begiratzen du etorkizunera joteko, ematen du gauza berriak direla, modernoak eta garaikideak, baina ez dira horrela, ze 20ko urtetan dena asmatuta zegoen jada. Kaixo, Maribel Berdurentzat, galdera hau. Ze erreferente erabili dituzu zure ama orde hori sortzeko, Sevillako ama orde gaiztori sortzeko, bihotzeko prentsako zerbait erabili duzu, eta ze iruditu zaizkizu beste bi antzezpenak, zure beste ama ordeen beste bi antzezpen horiek estrenatu direnak zineman. Enez ez inorengan oinarritu, bakarrik gidoia hartu dut, pertsonaia irakurri nuen, hitz egin genuen guztian Pablo eta nik, eta ama ordea, top model bada, baina gertatzen dena da, bera dela ama orde bakarra, ez duen amendeko hartzen, bestea delako ederrena, baizik eta ospetsuagoa delako. Hau da, pertsonaia patetiko bada, azken batean, asko ditugu ez, telesaiotara joten direnak eta famosok izan nahi dute besterik gabe. Ogi bidez ospetsua izan nahi dut. Eta gainera gaiztoa da. Beraz hori da nahasketa, imaginatu. Eta horrela egin nuen, berak nahi du ospetsua izan, eta jantziak eta orrazkerak aldatu, eta gaiztoa izan, ze bera oso lasai bizi da gaizkia egiten. Eta beste bi antzezpenak, zoragarriak iruditzen zaizkit, baina film hau asko zobea da, ze desberdina da. Eta ez nik bakarrik esaten, Bilbotik etorri beharri izan du urteko Edurne Zuri honena egitera. Baina gaur goizean elkarrizketetan hori esaten dut hain zuzen.
famosoa izatea, aldizkaria, atipiko, patetiko, behitxia da, parregarria da, patetikoa delako, ez? Patetiko hutsa. Ni beti ados nago zurekin, Maribel, badakizu. Baina ez naiz inorengan oinarritu, ez ditute Dreyerren filmak ikusi, horretan oinarritzeko nik irakurtzen du, galdetzen dut, eskatzen diot zuzendariari laugako emateko, eta zerbait ondo idatzita dagoenean, zure burua eramaten utzitak nahikoa. Kaixo, egunon, galdera bat zuzendariarentzat, etorkizuna du zinema mutuak? Pixka bat erantzun hori. Eta antzezlei ere bai, zuek antzezleak zarete, zuen gorputzarekin lan egiten duzue, baina baita ere, gehien bat zuen karreretan, hitzeginez lan egin duzue. Nola, zer ematen zizuen beldurra, pixka bat alderdi kilikoloko hori, ez? Film mutu honetan. Nik esan filma mutua dela, baina hori pasadizo hutsa da, pasadizo formala besterik ez da. Kontakizuna hor dago, antzezleen lana ere hor dago. Bai uste dut filma mutua izatea eta txuri beltza izatea, eskatu egiten dio ikusleari arreta handiagoa film soinudun konbentzional batek baino gehiago. Hau da, bidaiaren plazerra azkenean asko hobea da. Asko handiagoa da, soinuduna baina hobeagoa dela uste dut. Egingo dute dudan beste film mutu bat, oso askatzailea da, entzezlek zer esan behar duen horren mende egon gabe, kaskuekin egon gabe. Eta nahi zutena esan zezaketen improvisazio usazen gezurra, testua genuen, nik behintzat hitz egiten dut. Angelak eta Mas, pixka bat bere bolarazio joazen. Niri behintzat beti hitza falta izan zait. Nik bere hutsa sentitu nuen, baina ala ere pertsonaiak berez hitz egiten du zinema mutua denean, eta testua ez dagoenean garatuta, orduan hemen nik aurkitu nuena izan zen nola sortzen den hitza, nola sortzen den sentimendutik ez doa aurretik ez atzetik. Hau da, sortu egiten da pertsona horretatik, momentu bakarra da. Eta horrek batzuetan, harrigarria izaten da, ez? Benetan, badu hor zerbait berezia egiten duena. Eta posterior ikusi dudanean, gure filma ikusi dudanean, bai gustatuko litzaidake berriro egitea, hitz egiteko. Baina, uste dut, sentipen bat da, mutu uzten zaizuna, uzten dizuna. Beraz, uste dut holaxe izan bertzuela. Angela, zuk gorputzarekin hitz egiten zenuen, badaude zure sekuentzia, zure gorputza hitz egiten ari da. Adibidez, pasa bidearen sekuentzia hori zure labailtza izunean, zuk gorputzarekin ematen duzu aditzera, urteak izango dira. Sekuentzia hori asko usatzen zait, mila esker, Lastana. Egunon, zoragarria izan da, guztiz zoragarria filma. Zorionak denoi. Nik uste dut elkarrizketak, ez direla faltan botatzen, bidaia asko zer emozionanteagoa da musikarekin, eta sortzen den giro horrekin dena da zoragarria kreditu tituloetatik, ematen dugu lehenagoko pelikula bat ikusiko dela, eta hau da zinema aretoak errebindikatzeko modua, ze hau ezin da ikusi ez bideoan, ez iPadean, ez zineman ikusi behar da aretoan, eta jendearekin partekatu emozioa. Zalantza bat besterik ez. Ondo bukatzen da? Bai. Hemen badira bi zinema, garaini zinema zalea naiz. Eta ahaztu egiten zait zinema egitea
egiten dudala. 20ko urteak eta 70ko urteak ikusten zaizkit, eta batez ere film irekiak, amaiera irekiak, nik dut nire amaiera, baina uste dut bakoitzak bere amaiera egin behar duela, eta nahi dut jendea irten dadila zinematik, aretotik, sekretu batekin, ez ze uste duzu gertatzen dela. Nik uste zaizkit, besteak astendian film bat bukatzea beste bat astendan tokian. Gustatu zait, eta baita ere, harritu nau, nik uste dut Valle Inclanen erretratua da onena, ikusi dudan onena zineman eginda. Eta estetika gustatu zait, baina harritu nau Ama Ordearen pertsonaia, Edurne Zurirena, tipikoki britainiarra, sajoiani britainiarra. Hau, ikaragarria da. Ez dakit beste batzuk lorkianoagoa dira, ez? Baina harritu nau, azaldu pixka bat nahi, bai, mesedez. Hau, harrigarria da, zoragarria da. Gustatu zait. Bestalde izan duzu, ez zuela film honek inolako zerikusirik The Artist ekin, eta nik uste dut baduela zerikusia. Nik ikusi izan ditut kreditu tituluak, koproduzio frantzesa izan delako, eta bigarrenez, pertsonaia, hartu behar du, utziazu pixka eta punteak hartzen, markatu pertsonaia azkenean galtzaile bada, The Artistekoa bezala, SSNaren galtzailea eta zinema itzeginaren galtzailea, eta ima, eta esan, mesedez, nolatan dantzatzen duzue hain ondo, nola espresatzen zaten hain ondo dantzan, ni lehen galderatik hasiko naiz, eta gero erantzungo didazu. Ez dizut esango ez, baina badago zerbait, eta Maribeleketetik ez dugu asko hitz egin horri buruz, baina nik uste dut, pelikula hegoaldean egiten da, eta bere patioa du, Imakuesta dago, Carmen de Triana ere agertzen da, filmako Ortijo handi batean garatzen da, eta backstory batean, perak ez duen hitz egin, baina nik, Pera Ponce zoritxarrez ez dago hemen, bera da txoferra, bera da kontuaren egilea. Pera zen neuritiko bat zen, Euskal Herriko neguritiko bat zen, Euskal Herriko burgesa, eta nik imaginatzen duen pertsonaia honek zerbitzaria dela, eta perak alde egiten du Maribelen pertsonaiak erabakitzen duenean, abentura handi bat egitea, eta hegoaldera joatea. Baina Maribelen badago zerbait, nik ez dut oso ondo pertsonaia etzen hegoaldean sortu, behar bada ez dakite izango duen aszendentzian bat, baina beti izaten du pentsatzen duenaren kontrakoa, eta behar bada, badu pixkate britainiar flema bat. Maribelen pertsonaiak beldurra eta parra ematen du, farrear egiten du, eta kanpoaldeari begira, ikusten ez danean, nolabait eromen horrek eraman egiten du. Emma Thompson eta ni, pixka bat lehen zatiari erantzunez, ni bilotarra naiz, eta Inglaterra beti Londres irutez zitzaidan oso gertu zegoela, beraz, hor zegoen beti. Eta umore beltzak liluratzen hau. Ni benetan harritutak gaitu naiz, nik beti nahi ditut oso hemen danak rubiak, ikusten duzun agian denak ile horiek. Eta, baina, zerbait gustatzen bali mazaite hemen da, Britainiar umorea. Nik uste dut, ni oso pozik nago esan dudazunarekin. Baina Maribelek esan duen bezala, nik ematen diot garrantzia castingari, aukerari, casting zuzendariak, lehenago ere zegoen, nik uste dut gidoian filmaren esentziak egon behar duela, eta ez genuen asko ensaiatu, asko hitz egin genuen, hori bai, eta hori konfiantza osoa duko ekipo osoan, eta egin dezagun. Hau da, hitz egin ordez egin dezagun, eta Maribel bere pertsonaia sortu zuen, sentituz eta espresatuz eta egoera sentituz. Gero, The Artist hori,
bai, zer ikusian dute, industrian egindako film hauek, bueno, Blancanieves eta de Artist formalki ere ez dira hain berriak. Film garaikidek egin dira, asko egin dira mutuak, Gai Malik du karrera oso bat, 7-8 filme egin ditu Txuri Beltzean, 80ko hamarkadan, eta Brahim Adinek pixka bate itzorratzeko, berrinen aurkezten den film mutu bate egin dut, eta berdaz, de Artist eta gu ez gera hain originalak, beraz, importantena da, historia kontakizuna egia bidaia. Eta, bueno, industria filmak baldin badira aurrekontu asko dutenak gure herriaren ikuspegia kontuan hartuz egin da, horrek elkartzen gaitu. Eta gero baita ere zinemari egiten diogun omenaldia, baina nire iritzean de Artista Amerikar zinema mutuari egindako omenaldia ikuspegi nostalgiko bat, eta gurea da Europako zinema mutuari egindakoa transgresoreagoa da, baina esango dizuet de Artist niretzat goxoki bat izan zela, asko gustatu zitzaidan. Baina, notizia jaso nuenean, rodajea filmaketa hasi baino aste beterenago de Artist zegoela eta arrakasta izan zela kanen, egundoko egurra mantzidan horrek, ze niri asko gustatzen zait ustekabean niretzat zinemak arriskua eta ezustea sorpresa izan behar du. Beraz, sorpresa bat bazen, Txuri Beltzean egitea aurrekontu handi batekin, ez zinema mutua egitea. Elementu sorpresa hori desagertu eginda. Zinema ekoizle oso ezaguna dago, Simon de Santiago, gidoia irakurria zuen, eta Kanetik ateratzean esan zidan Pablo, ikusi dut de Artist, Weinstein anaiak erosi dute, oso ondo etorriko zaizu. Ni nire bulegoan nengoen gaua zen, eta esan nuen, kakazarra, pixka bat fikzioa ematen, fikzio pixka eman dio zuzendarien naizelako, baina asko asarra arazi ninduen. Zorionez, nemazteak nire ekialdekoa da, eta filosofia desberdina du, ez da bat ere latinoa, bai, oso desberdina da. Oso ondo orekatzen zaitu. Bea, kung fu zalea da, zerbaitegatik gertatzen da dena, presa baldin baduzu hartu biderik luzeena, eta bar. Eta nire alabarekin dago, nire alaba jaio zen 2003an, Torremolinos estrenatu zanean, eta denbora hori tardatu nuen Blancanieves egiten. Beraz, berak lagundu zian, hori gainditzen. Baina, arrakasta handia izan zen, arrakasta itzela. Jendeak esaten zian beti film hau ez da egingo, eta ez dit arpegiratzen ze, tipo ero bat etortzen bali mazai gidoiarekin, eta lehenengoan 2005an, esaten bali badu Txuri Beltzean egingo duzu, 20ko urtean, eta sogaristia, eta ipotxe zezenketariekin, ez dut ezer esango, baina ez. Denak gertatzen da arrazoi batengatik, eta arrazoia da, de Artist, arrakasta izan dela, Weinstein anaiek egundoko kanpaina egin diotela, eta orain Torontoren gearenean, denek erosi digute. Eta orduan, berriro esango dute, Txuri Beltzean izatea pasadizo hutsa da. Ez dugu inoiz koloretako eta soinudun filmai buruz hitz egiten. Hori da nik esaten dizuna, ez baina pixka bat osatzeko, gidoia, gidoiak 80 horri ditu, eta elkarrezketak zituen, baina, pertitulo batean, beraz, antzezle guztiak, Maribelek esaten duen bezala, testu bat bazuten eta esan imartzuten, baina bazeuden Inmaren sekuentziak eta Angelarenak, sekuentzia horiek zian erditzearenak, nik ez dut esperientzia pertsonal hori, eta oso, karraxi egin eta arnaske egin. Angelak eta Inmak ez du, labodormidan egin zuen erditzea badu, eta Angelak, badakizue, Angelak esperientzia handia du. Amona ere banaiz.
Beraz, improvisatu egin zuten, karresi egiten zuten, eta hori da benetan improvisatua dagoen parte bakarra. Eta nik, esan dezatera nahi dutena. Zaila da erditzea hitz egin gabe. Kaixo, egunon, zorionak Maribel. Ni Donostiarra naiz eta baita Bilbo gertu dut, meraz hurbil gaude. Mila esker zure antzezpenagatik, ze nabaitzen da, zuzenerik esan duen bezala, filmak pixka bat, ematen du, lata handia dela hitz egitea, bi gauza azpimarratzea, gaizto benetakoaren egiten duzu, eta zure burua zuzendu duzula, eta horrek meritu bikoitza du, mila esker. Banekien eragozpen emate egongo zela, bai. Ez, ni benetan antzezle bezala beti esaten dut ez garela inor zuzendariari gabe. Batek izan dezaken une ona, txarrak, erdizkak, beti dira haiengatik, zuzendariengatik. Baina, nik zuzendarien esku jartzen naiz, nahi dut zuzendariak minutu oro, segundu oro nik zuzentzea dena esatea. Eta gero baita ere, egan egiten ustea, baina hau, ring bat baldin bada barruan. Eta dena izan da, dena adostua izan da, lidake inoiz utziko, behak iten zuena zen, ez zuela inoiz moztua esaten. Eta orduan ni uste ninduen, eta orduan gauza batzu, olaskoarena, sartzait hortzabuetan, eta horrela egin nuen, eta musika jarri zuen. Eta hola, etoma bakoitzen, ez zuen esaten moztu, eta nik kamerara begiratzen nuen, eta ez zait besterik bururatzen. Baina ez dut nire burua zuzendu, inoiz ez nuke egingo, ez. Eta egia da, hau da gaiztoran egiten dudan lehenengo aldia, eta beti gustatuko hiltzedeke orain gaiztoren egitea. Ze sufritzen dara mat 25 urte, sufritzen. Beti gora berak aurrerat egin beharra, heroinarena, sufritzailea, iruzur egiten didate, hiltzen naute, benetan, gaiztoa izatea, barkamen askatu behar gabe, oso handia da. Asko gustatzen zait. Hemendikan aurrera, 52 urte arte, 80 urte arte horrelako izango naiz. Osatzeko bakarrik, zuzendari gisa, nik antzezlekin lan egiten duzunean, Maribel bezalakoak, bai egia da uzten diezula eta ikasten dezula beraien gandik, baina Maribelekin oso ondo pasatut, ze asko ematen du. Eta gaina Maribelen gara banoa, zuzendariek, beti, Maribel, hau eta bestea, eta Maribelek, buelta bat ematen zion, batzutan, zerbait esan antzesle bat eta gauza bera egiten du. Maribelek toma bakoitzean gauza bat ematen dizu, horregatik utzi uzten nion kamerari aurrera eta aurrera egiten. Une magiko asko da, dira ematen zuenean, moztu esan bar nuela, baina horrentz zerbait gertatu da, eta Maribelek momentu magiko asko ematen dizkizu. Egunon? A todos. Zorionak, zuri eta interprete guztiei ongi etorri, Makuesta, Donostira berriro, eta bi galdera. Lehen da bizi, zezenen filmaketa gogorra izango zen, gaina kritikak izan dituzu, hil duzun, ez duzun hil, nori berdin zait, baina zezenen filmaketa zaila izango zen. Eta gero kastina, ze kastin bikaina egin duzu, hau da, txikienaren antza kuestarekin, bai, ze antza izugarria da, beraz, merezi du hainbeste itxarotea ondo egiteko. Mil esker. Nik magian sinesten dut
beti alabeharrean sinesten dut. Kontrakoa iruditu arren, ze uste duzu, nik uste dut beti gurekin egon dela, oso pelikula komplikatua izan da paper gainean, gauzak onak gertatzen ari zirenean, ez ziren gelditu gaur arte, baina, bueno, ez ziren bere lakoan etorri, badakizun bezala, eta nik uste dut antza, bai, ondia dela, bueno, nire alabaren egin du ere beste film batean El Invasorren eta Ima berarekin. Baina castinga egin genuenean ez pentsa finalista izan zirela eta antzekotasuna biletu genuela ez hau. Gure lehen opzioa izan zen egia esan. Ekarriken jarri eta esan genuen hau magikoa da ze hirurak hemen daude emakume guztiek ez dituzte begiak itsasargiak dituzte. Eta zoragarria da. Eta beti esaten duguna, hitzekin gezurra esaten da, baina begiekin ez. Egunon naiz eta esan amaiera irekia dela, nik uste dutzuk esaten duzuna naiz eta iruditu filma ez da ipui bat. Filmak mezu errealista xamarra du hitzekin pixka bat horri buruz. Eta galdetu edurne zuri dena Makarenari nolakoa izan den esperientzia. Makarenarekin hasiko gara eta gero egia esan edurne zuri izango nintzela esan zirenetik, oso ondo pasan nuen. Proposatu nion nire buruari ondo pasatzea, ze horrelako proiektu bat ez da askotan sortzen hain berezia, hain polita, hain arriskutsua, eta hain pasio horrekin taldeko pertsona guztiek, grina handiz jokatu zuten. Iruditu zitzaidan ona zela, filmaketara jotea eta ikustea mundu guztiak nola buru belarrelan egiten zuen eta bere burua ematen zuen. Eta oso ondo pasan nuen, ikaragarri ondo, oso ondo pasan nuen ere inguruan ekin nituen pertsonekin, oso pozik nago benetan. Niri egia esan elerdean darit esan ez. Bai, benetan Makarenak egin duena oso polita izan da, oso esperientzia polita izan da. Badakizue guk ezur asko esaten dugula, asko maite izan dugu elkar, eta gero gure arazok izan ditugula. Oraingoan, benetan zoragarria izan da, oso ondo pasatugu, sintonia handia izan dugu, kontakizun hauean nahi genuen, ikuste dut hemen egon garen guztiak historia kontatu nahi izan ditugula, eta hori da egin duguna. Lerro horretik jarraituz, kontatuko dizut, bai, gure edurne zuri ipuina da, eta ez da ipuin bat. Ze filma ikusi duzuena badakizue une batean, pertsonai batek esaten du, deituko dizut edurne zuri ipuinekoa bezala, beraz hor badago keinu postmoderno bat, baina ipui bat ere bada, ze erreferentziak egiten zaizkio ipuin guztie, ipuinen ipuina da. Nik 8 urteko alaba dut, eta gauero ipuinak irakurtzen dizkio txikia denetik, eta edurne zurin duzu, denetatik duzu, munduko ipuin guztiak dituzu, Txano Gorritxu, Dickens, Oliver Twist, Irpurutxo, denak daude hor. Eta filma planteatu nuenean, nik nuen fantasia bat izatea nahi nuen, pixka bat ies egin horretatik, nahi nuen errealismo bat eman, filmak emozioa izan zezan, eta niretzat hitzak definitzen du, hori nahi genduen transmititu, eta jendea emozionatuta irten zedila zinematik, hori lortuko bagenu, gure lana eginda zegoen. Beraz, bizitza ez da ipuina, baizik eta melodrama gotiko bat, baina horrek ez du esan nahi melodrama gotiko batek amaiera tristea duenen. Ikuste dut bizitza tragikomedia bat dela. Uste dut genero horrek hobekien islatzen duela realitatea. Beraz, amaiera bakoitzak hartzen du nahi duen presmarekin. Nik ikusten dut edalontzia niretzat erdi betea dago. Hori norberaren esku dago. Nik nahi dut, pixkat Angela, nik nahi dut, nik film hau egin dut ikuslea bidaian sartzeko, eta ez, nahi nuke
hipnotizatzailea izan. Eta filma hasten denean esan, bueno, 3 zenbatzean, 3, 2, 1 sartuko zarete Edurne Zuriren munduan eta etzerete aterako klink egin arte. Eta nire ametsa da ikusle askok iaia Kleenex pakete batekin sar dadila. Nahi dut jendea emozionatzea, baina parre egitea. Eta beldurra sentitzea. Ez dute genero puruan sinesten, ikuste dute genero nasketa bat izan behar duela. Buenos días, egunon. Nola izan zen zuzendaritza prozesu argi eukiko zenuen dena, ez? Nola noiz zuzendu egin ahal izan duzun arte. Eta gero baita ere galdetu nahi nizun, aurten aipatu duzu, bi Edurne Zuri egin dira jada, nik zer pentsatu zenuen azkenean zure filma egitera zoazta ez bakarrik de artistet egotea, bezik eta 2 Edurne Zuri. Eta zer moduz Pepe Ollarra. Esaten ari zinen, nik Alzheimer pixka bat dut. Esan duzu prozesua, prozesu oso luzea, eta nik badut bulego bat, nire, ekoizpenetxea. Filma eta hasten du bakoitzean erosten ditut 3 balda. Ikeako baldak erosten ditut, aldizkariak, liburuak, orain 20 urtekin obsesionatuta nago. Bilar bat egin nuen nire lagun batekin, bera errealizadorea da. Eta 2 urtean egon ginen filma margotzen, storyboard da. Listin bat ematen du, beraz kontzientzia handiz prestatu genuen, beraz garrantzitsua izan zen parte hori. Gero bigarrena, 3 Edurne Zuriak, nila ez dakit jarri behar dudan film, telefono bat esateko etorkizun ikusten du, lehen da bizi de artist. Egundoko zaplastekoa. Eta gero 2012 3 Edurne Zuri aldi berean egin ziren, berriz ere esan nire buru kakazarra, berriro, beraz. Lehenengoa tarze. Egundoko, $150 milioi. Naiz eta izan film handia, eta aurrekontu handia izan, hain zuzen ere, Katerina eta tarzeneko Katerina entzako besterik ez du balio. Julia Roberts, eta hor, nengoen kezkatuta. Ze Charlize Theron eta Julia Roberts gure Maribel genuen. Da bilbaina. Eta lortu bar genuena zen 3 filma, izan zedila beraz, hainbat film egin dira gai beraren inguruan. Ematen zuen kolonen iragarkia zela, bilatu, konparatu eta erosi. 3 egin dira, eta gurea da 3. Beraz, 3ean lortuko dugu, atxotitzak esaten duen bezala, ikusten duenak esan barko du zein den gustatzen zaiona. Eta orain Pepe. 2 Ollar genituen. Batzan Lito eta bestea Tomas. Tomas beti oso lasai zegoen, eta adibidez, ni beratzetik noanean Peperen atzetik eta ies egin duenean, hori zen Lito. Lito korrika joten zen beti. Beti aizen marruka. Eta entzuten zitzaion, filmatzen ari ginean, beti entzuten zitzaion. Bestea Tomas. Tomas txikia zen. Biak beti zurekin, banerekin zeuden, zure ondoan. Maskota bat balitz bezala. Nik txakur bat dut. Clifford izena du. Eta ematen zuen Cliffordrekin egotean zela beti zure ondoan. Beti zuratzetik, zuri begira, olako arpegi batekin. Oso divertigarria zen berarekin egotea. Beti antzeon, oilartxoa zuratzetik. Maribelek esaten du, hiltzen dutenean oilarra pentsatu nuen, gaixoa,
eta agertu zenean, gaixua bere zapitxoa eta ja sukaldatuta egundoko pena eman zidan. Pentsatu nuen, oilar gaixua. Gero korrika joan nintzen ikustera oilarran zegoen. Zineko hauek iluten edo ez. Hemen gauza bakarra esango nuke. De artisten mundu guztia txakurrarekin. Bueno, aber zeinek bezatzen duen oilar bat. Sí, hola, buenos días. Os quería felicitar a todos, pero... Zorionak denoi, baina, bueno, nik uste dut talde teknikoa zoriondu behar dugula, soinuagatik, musikagatik, dekorazioa, jantziak, egundoko lan egin duzue. Eta bi galderak, eta ispilutxo, hori, bueno, nahita egin duzue ez egotea, ze elementu asko badira ipuikoak, baina hori ez. Eta bestea da, Sofiak esan duen arabera nik nahi nuke esplikatzea, Pepe, bueno, sintonia hori, ematen du elkarrekin bizi izan direla beti. Eta nola izan zen prozesua? Filmatzea hain animali berezi batekin. Esan duzun lehenengoa fundamentala. Hau taldean egindako lana da. Azkenean, 529 izen agertzen dira kredituetan. Zinema lankidetza da. Eta batez ere, Blankani besa honek duen lan korapilatxu horretan. Arte zuzendaritza alain maine, espazioek transmititzen dute gure pertsonaien nortasuna, jantziak Pako Delgadorena, 25-30 aldaketa Maribelena, Fermin eta Silbiren makillajea eta ilapaindegia. Efektu bereziak, 550 plano daude digitalki manipulatuta Ferran Piqué. Bueno, montaia, Fernando Franco, ikaragarria. Musika Alfonso de Villalongarena, musika. Benetan parre egiten dute mutua dela esaten denean, musika da pertsonaia guztien ahotsa. Bueno, gero kantaora Silvia etorri da, Silvia Pérez Cruz, Imakuestaren ahotsa besten. Eta ahaztu behartzaio, norbaitek ordaindu behar du bere tarjetarekin, eta ekoizlea Arkadia, posible egin du film hau egitea. Beraz, film hau jende askoren lana da. Siéntate por aquí, te hacemos un hueco. Comparte con Silvia. Bien, cogemos 2 preguntas más. Por favor, adelante. Galdera gehiago. Lo primero... Lehenengo galdera, nahi zenuen jendea emozionatzea, gutxienez goizeko 9:00, lortu duzu jendea unkitzea. Eta galdera da, esan duzu, omenaldia handia dela Europako zinemarentzat. Europako zinean ikuste dut, badagoela nolabeteko omenaldia zuzenean Espainiar kulturarik Goya eta Buñuel datozkit gogora. Bai, erabat ados nago. Esan duzun bezala, Europako zinema mutuari egindako omenaldia da, frantzesatua da, nire Pablo Berger, era Mona, ere Berger, baina gustatzen zitzaidan kanpoko begirada hori. Ni bilbotarra naiz, iparraldekoa naiz, ez naiz hegoaldean sortu Andaluzia horretan, naiz eta Torremolinos 73 izan nire aurreko filma, eta ematen du Andaluziakoa dela, ez euskalduna, baina ni euskal herrian, hasi nintzen, 25 urtekin joan nintzen New Yorkera. Gustatzen zitzaidan kanpotik ikustera, hau da, ideia hori, hau da, nik, igual, arroputza naizela irituko zaizue, baina, ematen du, Espainiar kultura asko miresten duen norbait eta bere ikonografia maite duenak, egiten du filma bat Espainiari buruz. Eta horregatik ikuspegi erromantiko eta estilizatua da.
ez bertsio bat garaia zaintzen duna prezizio osoarekin. Elementu eta romantizismo bat badago, niretzat horrela ere bada. ¿Había alguien que iba a preguntar? Sí. Said. Ahí, por favor. Ahí. El espejo. Sí, lo del espejo. Sí, Yo Espiluarena, bai, nik espiluarena nahi nuen. Baina etzian eman, orduan, esan zian ez, baina hor metafora bat. Dago, metafora, ez pizina, horri gerilekoa, hori da nere, hor pera gaixua, hilda eta ni hor begira. Bai, hori dago, gero txapelak probatzen dituenean, hila mozten dituenean, baina filmaren ispilua da Maribelek esan duena hasieran, metafora hori gaur egun bizitzen ari garena, hau da, azala, aldizkarien azala hori da pixka bat ispilua, zein da ospetsuagoa. Eta Maribelek ondo esan duen bezala, berari benetan sumintzen duena eta hil egin nahi du Edurne Zuri, azalean Edurne Zuri dago, berak du zatitxo bat eta gainera bizkarra manda jartzen dute. Eta, hori ja iruditzen zaio, bere ikusten du azala, 8 horri ditu batek eta beak, eta honik txarragoa gaiztagoa bihurtzen da. Ze pera azkenean, asko gustatzen zait, Sunset Boulevard estiloko hori, berakor, hil egiten du. Maribelen pertsonaiak bildurra eta parrea ematen dizu, baina izugarri maite dut, ze bera heltzen denean, ni ikusle gisa, ez nago zuzendari gisa, bezik eta ikusle gisa, ze pena, ez? Baina, amaiera irekia dugunez, Edurne Zuriren bigarren partea izango dugu, ikusiko dugu, 28an estrenatuko da, ikusiko dugu arrakasta duen, nahi nuke berriro, elkartu danok eta asmatu zerbait, bigarren zatia, begira, Maribel, ez dakik guztek gertatzen zaion elipsi badao. Ez dugu orain esango, baina, bapatean, zerbait ateratzen dut, jaten du, eta, ez dakigu, zer gertatuko den horregatik, amaiera irekia da, Hollywooden gaudela ematen du. Bazpare, arrakasta balin badu, bigarren zati etorriko da. Hola, aquí. Kaixo, zorionak denoi, pelikula oso ona da. Zergatik aukeratu zenuen Daniel? Mexikan da gure antzezleen biretxienetako bat, eta pertsonaia tipiko bada bere karreran. Zergatik, Daniel, gure herrian asko ezagutzen dute, film asko egin ditu, eta oso onak. Casting zuzendaria, beti gustatu izan zait bere lana. Nik ezagutu nuen sekzioren batean Profundo Karmesi Donostiako atalen batean egon zen, eta Arturo Ripsteinen film hori eta Honeymoon Killersen remakea, eta bera, Daniel, hor ezagutu nuen, hori da berri eta berriz ikusi diteken filma, bere karrera jarraitu nuen, eta film oso onak ikusi dizkiot. Nik ez nuen proposatu, jende asko zegoen, tensio handia, eta Rosa Estebezek casting zuzendariak, Daniel Jimenez Katxo. Bai, ze batzuetan, aztuten zazkigo gauzak. Con otro gran amigo que es Tano, Agustín Díaz Llanes. Agustín Díaz Llanesekin ere baitz egin nuen, eta ze antzezle erabil nezakeen, eta badago hau, eta Agustinek santzian, Daniel ezagutzen zuen, bera da bakarra. Zezen hiltzaile bat, Belmont antzeko bat izan zitekeela. Ez pentsatu. Ez genuen probarik egin, oso une benetan harrigarri izan genuen, Skype-en bitartez, gure ordutik aldaketarekin, nik ez nuen Daniel ezagutzen, eta eman zidaten bere Skype zenbakia, eta bapatean, ordutik aldaketarekin, goziko bostak zirenan, eta Daniel zegoen bizar batekin, zerbait filmatzen ari zen, flexo bat atzean, oso giro berezia zegoen, eta ematen zuen terrorista bat, eta ez hemen dagoen terrorista, pertsonaia,
Beraz, Daniel da edo beste pertsona bat, eta hizketan ari ginen, asko hurbildu zen kamarara, eta nik egin nuen, nolabaiteko fede, ekintza bat Daniel zuretza da, zurekin egin nahi dut, baina gero, etorri arte Espainiara ikusi nuen, bizarra egin da zuela, eta bera zela Daniel. Niretzat Danielik lan egitea, ez antzezera handia dela, bakarrik. Da, izarra handia, eta hemen dauden guztiak, izarrak izan bartzuten, iberiar izarrak izan bartzuten. Beraz ez genuen zalantzarik izan, Daniel zela, Antonio Bilalta. Daniel, nik berarekin egin nuen erbai lazonan, Daniel, pertsonaia oso intensoak egiten ditu, oso badakizu, oso indartsuak, baina honena da bere pertsonaiakola diela, baina gero parre eta parre egiten duzula berarekin, anormal sakon bada, eta ez da geldirik egoten bere pertsonaiaren intensitate osoan, baina dena erraxe egiten du, baina jartzen dizkizu arpegi batzuk, eta bapatean gelditzen da horrela, eta, oso, nik dena izan dut zurekin, eta zuekin. Habla de ti. No, pues es que muy poco. Egia esan, zuzendaritza oso gauza naturala izan zen. Paulok eskatzen zuen Hollywoodko iberikoa izatea, asko errepikatzen genduen. Nolabaiteko pertsonaia, mutua, baina nolakoa, ez? Ze estilotakoa. Hasieran horri buruz hitz egin genuen eta gero etzen beharrezkoa izan. Tonika general bat zegoen, bakoitzak egin bertzuena egin zuen. Eta magikoa bezala hau da. Klima hori dagoenean gauza gertatzen direnean beneta berriz, ez dago zertan ibili esaten, egin hau egin bestea. Gertatu egiten da besterik gabe. Danielekin lan egiten duzunean, edo Maribel, edo Angelarekin, badute ibilbide bat, eta lankidetza bat izaten da. Nik behintzat, importantena da pantailan ateratzen dena. Zineman ez dago araurik, filmak funtzionatzen du edo ez. Eta gero dator lankidetza. Hau da, Danielekin, une zoragarriena izan zen, uste dute Daniel gogoratuko dela, normalen zinema egitean laguntzaile asko dituzu, batetik bestera zoaz, eta larun bat batean, Daniel tene bakarrik geltu ginen, eta jo ginen ikustea, pasakenun goiza eta arratzaldea, tren bat hartzen, metroan, eta nik uste dut hori izan zela gure entsaioa, elkar ezagutzea, hitz egitea, eta antzeko belaunaldikoak gera, antzeko bizitza dugu, beraz, konexio bat dugu, pertsonaia zurea da. Eta benetan hitz egin genuen. Eta Danielek ematen du emozioari. Hau da, sorpresa. Maribelek beti sufritzailearen egiten du. Danielek egiten du, sensibilitate handia ematen duela. Antzezleak, zuzendariek bezala erronka bilatzen dugu, eta nik uste dut azkenean jolasutza dela. Eta gero gaina ere amets bat egin nuen, ni txikian nuen, nik guraso izan niena, zer egin nahi nuen txikitan. Eta ez hori da ikasten, hori egiten da. Beraz ez dago horretarako eskolarik Mexiko mentzat. Baina zure aitatzen Madridekoa? Eta hemen bai maixu bat izan nuen. Esan ziren, rodajea maitzen, berriro askatuko zaitugu. Ni bakarrik erantzuko dut datu importante bat. Jose Luis eseina izan genuen zezenketari bat, Sofia, Macarena, Daniel, irakasteko eta hilabete batean, 3 antzezle bikain hauek egon ziren ensaiatzen aretoko zezenketa egiten, egunetik egunera, eta Jose Luisek esan zidan, zuzenketari oso onak ginituela eta oso azkar ikasi zutela. Hori da benetan paper horiek egiaz egin alizateko. Hemen utzi behar dugu, eskerrik asko denoi. Gracias.